Kristauentzako oilaskoa betiko oilaskoa, beraz, musulmanentzako oilaskoa halal oilaskoa da. Eta beste hau, judeotarrentzako oilaskoa, kosher oilaskoa. Gure gizarteko kultura nahasketak behartu egiten ditu enpresak kultura hoietara egokitzea, eta Tarragonako hiltegi hau horren adibide da. Abitek Tarragonako herri txiki batean dago, egunero 15.000 oilasko hiltzen dituzte musulmanen, juduen eta kristauen errituan. Izan ere, negozio egiterakoan erlijioak ez dira oztopo. Per incrementar ventas, per estar... Salmentak handitzeko orotariko abereak hil behar ditugu eta merkatu guztiak aztertzen ditugu. Euren erlijioko abere hiltzailea izatea eskatzen dute musulmanek, baita hilketa egiten den tokia Mekara begira egotea ere. Oilaskoa hiltzeko lepoan egiten dioten zauria. Juduen tradizioa korapilotxoagoa da. Errabino batek ikuskatu behar du prozesu osoa. Hiltzailea Israeldik etortzen da espresuki. Labana behin eta berriro aztertzen dute, akats txikiena ere izan ez dezan, animaliak sufritu ez dezan. Helburu berarekin, pertsona batek oilasko guztiak aztertzen ditu. Verificar que el animal no tenga ningún miembro roto, por ejemplo el ala. Egoa edo iztarra otxigabe daudela egiaztatzen ari naiz, oilaskoak ezin du akatsik izan, ez du aurrez sufritu behar. Helburua horixe baita animaleari ahalik eta gutxien sufriaraztea. Katalunian kosher edo juduentzat produktuak saltzen dituen arategi eta supermerkatu bakarraren jabea da Isaac. Produktu asko aurkitu daitezke hemen, besteak beste, Ondarroako Ortiz enpresako atuna. Seguro gure gizartean gero eta indar handiagoa duen kultur aniztasunaren ondorioz, halako gero eta denda gehiago irekiko direla.